Gasteiz Soul Club sortu zen pasaden urteko irailean, nahiko kasualitatez, igarki montatzen ari zen pintxa bat, bere lagun Txema Urdanpieta zetorrelako Bartzelonatik Sixonera. Eta, bueno, garatuko zelako Gasteizen, eta proposatu zian, pintxatuko nuen Txemarekin batera Zua tabernan, esanien baietz, igarki hasi zen kartela egiten eta akurtuzte egon jartzea Txemaren izenen azpian Fiare Soul Club. Eta karo, eta okantzaren azpian zer jarriko genuen, eta Gasteiz Soul Club, eta horrela, kasualitate handi hortatik, sortu zen Gasteiz Soul Club. Ez daukago beste misterio handirik. Hombre, ez du helburu handirik, helburu bakarragian da ondo pasatzea eta gustoko dugun musika jartzea, ez? Orduan, egia da, hori pintxadak edo klubak antolatzen ditugula, Txipian edo Zuan adibidez, baina baita ere, soularekin edo musika beltzarekin harremanduta edo lotura duten beste espresio kultural batzuk edo azpikultural batzuk, horren inguruan gauzak antolatzea ere nahi dugu, ez? Eta izan daiteke beste helburu bat, ez? Adibidez, liburu aurkezpenak antolatu ditugu, hemen Oltago Errestafen, hemen ere egin genuen hainbat fanzine edo mozinen erakusketa bat, eta bueno, bai, pintxak noski, eta soul diskoak jarri, ipini, baina baita ere beste gauza batzuk ere bilatzen dugu. Beno, nolabait gure helburua kolore guztietako musika beltzari oihartzuna emate da. Zer da musika beltza? Ez dakit, galdera zaila, ez? Musika sustraiduna, arima duen musika, aldakak astintzen dituen musika, ez dakit. Bazterretan dagoen eta merezi duen musika aldarrikatzea da gure helburua. Gainera, badaude Gasteizen bestelako kolektibo batzuk bitartean adibidez, edo Zuretzako Mezua, edo Pineapple Suite bezalako kolektibo txikiak, eta, bueno, pentsatzen dut danon helburua dela apur bat hori, ez? Bazterrak astintzea, jendartea piste apurtxo bat, eta saretzea, ez? Apur bat etxezulotik ateatzea, eta indartzea alako mobidak. Nik esango nuke, badagoela sekulako mugimentua, egia da, duela urte batzuk ere bazegoela pintxadak, ez dugula zer asmatu, baina igual bai sortu direla, ez, azken aldean kolektibotxo berriak, eta gero, bueno, nik uste tabernek eta kolektiboak eta ematen diotela ere garrantzia pintxadei. Ez dakit, lehen igual garri baten ere baziren ez, fondotikan edo festa maitzeko zerbait, eta orain igual antolatzen dira, baina nik uste dut hori, pintxatu izan dugu Txipian, behin baino gehiagotan, eta postu bat egin du, ez, erosi dute pare bat plater, eta nire programatzen astebururo, eta nik uste dut hori, elektronikak adibidez jimia zen badauka sekulako arrakasta, eta nik uste dut hori lehen jasonek esan duena, ez, beste musika batzuk, soula edo rock and rollak edo, badaukala ere bere espazioa eta guai dagoela, ez dakit. Hombre, nik usten dute gora doala, ez, mugimendua eta badaudela pintxadak, taldeak ateatzen diela, gero eta kontzertu gehiago, adibidez, polita izan zen duela asteburu batzuk, Working Too Hard Gasteizek antolatu zuen, kalean kontzertua, pintxadak, ez, badaude musika estilo guztietan, edo gehienetan badaude gauzak eta aurrea doaz, musika ipintzen edo kontzertuetan, eta aurrera goazela, ez? Egia da, inoiz ez dela nahikoa. Baina, zentzu horretan ere, nahi nuke aipatu ere, Gasteiz eta soularekin edo musika beltzarekin ere, izan duela behintzat 80. hamarkadatik ari bat ez dena eten, ez? Eta adibidez ikusten ditugu, bere garaian mod mugimenduan 80 edo 80. hamarkadetan zeuden jendea Gasteiz Soul Clubetara etortzen, edo beraiek ere
jarraitu dutela pintzatzen eta oraindik jarraitzen dutela, ez? Orduan egia da agian soula edo musika beltza ez dela hemen Gasteizen gehien entzuten dena edo gehien ikusten dena, baina aria ez dela eten eta gero eta espazio gehiago hartzen ari garela, ez? Eta nik horrek dituko nioke, eta jake aprobetxatuta Old Tower Staffen gaudela, horrelako tokiek ere ekarpentsoa egiten diotela azkenean, ez? Guk viniloak pintxatzen ditugun kolektibo bagara, eta hemen denda marabilloso hontan vinilo 11 vinilo da, eta horrek ere bakarpena egiten diola hiriari eta hiriko estenari. Eta aipatu nahiko nuke, ez dakit, gehigarri moduan, guiruruk adibidez, Alabedi irratian ezagutu ginela, mugimendu sozialei esker ezagutzen garela, saretzen garela, mugitzen garela, eta bizitza luze eta oparo bat Alabedi irratiari, eta dantzatu ezazue, uste duzuena, baino beranduago da, eta hori da, ezagun nahi nukene.